Kaixo artista, gogoratzen nola aurreko egunean agurrak landu nituen? Agur, arratsaldeon, egunon, eskerrik asko, gabon, kaixo, mesedez. Gaur, bigarrena egingo dugu. Agurrak baina bigarren. Izan aditza, ikasiko dugu. Bideoaren miniaturan dena dago, baina gogoratu irudi hauek partekatuko dizkizue dala. Begiratu, bata izango da nik sortutako artxiboa non izan aditz agertzen den, ni Mikel naiz, ura Jone da, gu Mikel eta Alex gara, zu Gorka zara, zuek Jone eta Aitor zarete, haiek Jone eta Gorka dira. Eta piktogramekin ere bai. Begiratu, ni Mikel naiz, yo soy Mikel, ura Jone da, ella es Jone, gu Mikel eta Alex gara, nosotros somos Mikel y Alex, zu Gorka zara, tú eres Gorka, zuek Jone eta Aitor zarete, vosotros sois Jone y Aitor, haiek Jone eta Gorka dira. Ellos, ellas son Jone y Gorka. Izan aditza, verbo ser, gero euskaran, nor kasua egiteko erabiliko dugu. Ja ikasiko du, lasai. Aditz laguntzailea, auxiliar, ingelesean bezala, like in English, I am Mikel, you are, I am working, hori ikasiko dugu. Beraz, nahi baduzue praktikatu, zein da zure izena? Adibidez, Gorka deitzen zara? Ni Gorka naiz, yo soy Gorka. Eta ni Mikel banaiz, nola esango didazu? Zu Mikel zara. Joan praktikatzen. Zuk idatzi orain, nola idatziko duzu? Eta esan, iruzkinetan, esaidazu nola egiten duzun. Beno, zuri erabilgarria egin izana, espero dut beste bat arte eta gogoratu artxiboak, Driven izango dituzula, agur.